bukatzeko, nola utzi diogu gure euskerari, hori da Martin Irigoyenek aukeratutako gaia, bera euskal idazletan zikila, eta, bueno, bere ikuspegia edo bere esperientzia landu gara. Bai. Egunon, deneri, orduan ere zer hemen lan egiten dut nekazari elkarte batean, ez dira bat soziolinguista, ez artista handia hizkuntz kontuetan, baina lan egiten dut formatzaile, animatzaile, nekazari elkarte batean, eta gero denbora pasa, antzerkiak egiten ditut, eta ikastolako guraso, eta lako gauzak izan da horrein gero gutiago, baina Oda sortu nintzen, ni 74ean, orai 45 urte, eta Euskaldun sortu nintzen, eta... badut zer bat, ikusazuan. Eta... Orduan... eta gero Kepa Altomagan txitako garriak, zidan, delako jardunaldi hauetzat, nire esperientzia personaletik, nola eutxi genion diogu gure euskarari. Eta, horren, saiatu guriz, ez da bat ere zientifikoa, ene afera, eta zuekin konpartituko dut, eta atzo entzu dituztenetan, eta egia da, asko galdera, edo asko kezka bertinak ditugula. Horren, ni sortu nintzen Euskaldun egiten non bezala, baseri batean, Garazi aldean, hain izan dut durosen, formatu egin da horrein laborantzak amararekin, eta herri hori, herriska hori, eta giro tradizional batean, baseri mundua, ikusten zuen, eta hor gurean bezala, jaina bezala, eskolaz bizi ginen, eta hau bost urtetan banoa eskolarat, eta han frantsesarekin topo egiten du. Baliteke anaia gehienak, nire zaharragoak izanki, eskolan izanki lehenago, frantsesiz batzu etzun dituen, ez dakit. Baina, uste dut, han nire topo egin beste mundu batekin, eta hori zuen historia da ere haintxeko. Eta gero gertatu da bost urtetan, ia frantsesan nintzala. Eta hori ere gertatu zaizuen haintxeko, batzueri, horretu dut, horreko flash bat, biziki argi, nun nire burua beste batekin, ez dakit bat. Eta erranaldiak, esaldiak ezin moldatuz. Eta hor, ez dago izan zen txoke bat. Eta hor, geroztik lotu niz behaz, eskora ez berreskuratzea ere bakarrik, berreskuratzea eta garatzea hori arazo hori da. Erraiteko, belaunaldi, egi historio hori, ez da bakarrik egi historia, ere belaunaldiaren historia da ere. Erran nahi baita, eskualdun sortu giren horiek, nolaz bait frantsestu gira. Eta orain inkesta soziolinguistikoak egiten baitzira lagurtetarik, edo egiten baitzira. Zenbat euskaldun iparraldean, eguneko 23. Eta Baxena Barre eta Xuberuan hori da nahi duzue lagina, ez da tipiak horik, eta guk egiten dugu biztanleriaren eguneko 14, nahiz eta eremuaren bi erenak egin nunbaitan, ez dut, daturik oktamena. Kosten zuelako desertu handi bat, jende duti, dena berde eta xuri eta gorri. Eta hor biziniz, eta hor deklaratzen gira eguneko 45 elebidun, ez da Euskaldun deklaratzen inkesta soziolinguistikoan, erraiten da elebidun, edo gero bada beste handana bat, elebidun hartzaile, ez dakit txuxatzen diren hori. Zenta elebidunetan ere bada uzle asko, bego beste gai bat hori gero jinen da berantako. Eta erran behar da eguneko 23 horiek, jakin behar da direla untxako guan badut, eta ez behitu guan txoa eginen dut, eguneko 75 urtetik gora, eta eguneko 16 urtetan, eta gainbehera, Bizkaian ez bezala, haintxeko orain tasa gorenak dira adin apaletan, eskolako adinetan, gehiago eskaldun baduzue, ezinez eta adin zaharrekoetan, eta gure aldere besa, zaharretan badago egin bat, eta gero beti apanduz, eta nire lagineano, 29 urtekoetan, eguneko 18 gira elebidun, eta orduan, nola eutxi diogu Euskarari, ez diogu eutxi, hori da, bukatu da, elegitzaldia. Horreko zerbait da, gure arazoa,
ez dakit hori zenez galdera xuxen, baina hori zen interes jakin nahi. Eta ezen belaunaldi hori, nik argi daukat, ondotik etzen horretan ustena, galde egiten du lan bat, oten ditu gehiago, saiatu naiz ulertzen, ze gertatu zaitu. Esplikatzen behin gehiago ulertzen niok ere, eta uste dut gure belaunaldi arte familian egin da transmisioa, zerbait gora behera, badira eremuak, frantsesakoak lehen danik, nire belaunaldia edo aitzineko belaunaldia, ene aitaren belaunaldian eta aitzinen beste frantsesak zitut zagutu hainbeste edo minoria bat zen. Eta gurean gertatzen da, eskualdun sortu gira, eta gero orain Euriko 18 Euskaldun deklaratzen gira biztan dira badira migrazioak eta hori duzia baina. Halere, gure belaunaldian da, dena zangaz goratzen edo zangilik urditzen xitokera batzen ezan. Eta, saiatu naiz, pixka bat ikusten, ze faktorek eragin duen hori. Eta orain, liburuan badira oso molde nahasian esplikatu dira xerekin, hemen saiatu ez pixka bat gauzen ezartzen argi eta bi multzotan banatzen ditut faktore horiek, kanpokoak, gutarik kanpokoak, eskualdunetarik kanpoko faktoreak eta gero barnekoak guregatik edo gu dela medio gertatu gauzak. Kanpoko faktoreetan iruditzen zait, zuek ez bezala guk Frantziaren alde egin dugu gerla, hiru aldiz bederen nik nahitatxe ezagutu dut, arek egin zuen Zamalauko gerla, gero izan da 19koa berriz, bigarren gerla mundial hori, eta gero nire Eusebek egin dute Algeriakoa, eta hiru aldiz, eta bi belaunaldi, edo hiru, biterri joan dira gerlara Frantziaren alde. Eta itzuli dira, alainan frantses bandera, zera besarreturik bezala, uste duzue gerlari huiako bada liturgia oso bat horren inguruan osatzen dena. Eta Algeriakoa adibidez, hori genik ezagutu dugu, eta Algeriakoa egin dutena gazte ziren, ene adinea zuten bisotu nintzen, edo ezagaratzen dutiago ere. Eta hori handitu direlarik horiek ziren gizarte zibil indartsua horiek ziren, horiek ituko egiten ginoen. Algeriatik batzuk eran dute abertzaletu zirela han, eskola abertzaletu nahi dute. Eta posible da, biziki ikuti dira, badira gehiago biziki eriturik itzuli direnak, egi guzietan bada deprimitu bat edo beste, autista bilakatu dena. Eta gero badira, nola egan, andana eder bat, Frantziaren alde gogor jarri zirenak, eta noibait, zerk ere hogeita azten baitzien eta Frantziaren kontrako joera zerbait edo hura hautsi behar zuten egina, eta hortik enbatazikina, hori entzutia baduzuenez, bata mugimendua zen hori abertzale lehen mugimendu antolatua edo bigarren edo hirugarren beste bat dira, baina iraunko jena dugu, eta enbatazikina hori eskualdunen artean erranden gauza bat da, eta hori da zakurari etzaio egiten hori. Eta hor, eskualegiaren alde edo euskararen alde edo egin diren edozein gauza biziki gaizki ikusiak izan dira eskualdunen artean, Algeriako gerla uste dut, belaunaldi horrek baduela zer ikusi handia hortan. Hori ez da gure aldeko, eskualaren aldeko faktore bat izan. Jende horiek eskualara pasatu dute beren aurka ere, guti dut aski ez denek, nire egin bai, baina eskualaren aldeko edozein gauza hori harapikoa.